Kaixo lagunok, zer moduz, ni Androi naiz, eta gaur bideo honetan liburu bat aurkeztuko dizuet. Gu bengoetxeko ikasleak gara, eta 12 urte ditugu. Liburu hau jolas egiteko ipuinak deitzen da, eta Gianni Rodari egin du. Baina hori bai, Gianni Rodari ez du euskaraz egin. Baina Jos Antonio Ormazabalek itzuli du. Marrazki oso polita hauek Gianni Pegek egin ditu. Baina liburuko marrazkiak zuriz eta beltzez antolatzen dira. Kapitulo bakoitza leku batean kokatzen da.